Otsailetik 22tik martxoak 3ra parte hartze prozesu bat zabalduko dugu. Prozesu horretan aurkeztuko dugu plaza barri baten 3 aukera. 3 aukera, nuen tartean izango da, graderio bat sortu egingo da, zelan errepidea gaur subia dagoen lekutik plazaraino, gero bebai zelan eratuko dan plaza bebai, aukera desberdinak ikusiko ditugu, eta komunikazioa eta irisgarritasuna alboko kaleekin, bai Autonomia kalea, bai Florian Tolosa atzetik, edo San Fausto kalerantza. Hor gero aukera edukingo ditugu parte hartze prozesu horretan, bai parte hartzea bai postontzi desberdinak jarriko ditugu metro sarreretan, bebai kulturretzetan eta gizarte etxeetan bebai postontziak jarriko ditugu, eta gero bebai webgunean zabaldu egingo dugu leku bat, toki bat bebai parte hartzea, eta basauritar guztiok, 16 urtetik gorako basauritar guztiok parte hartu daigun, apur bat oneri forma emoteko eta ikusten duguna eratzeko edo egiteko. Basauritarrok San Faustoko plazari traintzera deitzen dut zeu. Orduan ohitura hori aldatzea, zer izango da, ez? Azken finean, importantena da, erabilgarria izango den leku bat edo plaza bat egingo dugula, hainbat ekitaldirako, horretarako esan beharra dugu bai, elkarte desberdinekin egon garela, ez? Jaiak eta horre ekintza desberdinak egiten dituzten elkarteekin, ikusteko zerlako behar nahi ditugu edo behar ditugu, olako plaza erabilgarri bat izan daitean. Egia esan behar dugu bai, Basaurin ez daukagula horizontal den plaza bat, orduan hori bebai importantea da, eta moldatu egingo dugunez, era batean bebai, hori bebai kontutan ekin dugu. Pausoka eta astiro, baina aurrerantzagoaz, eta hau beste pauso bat da. Honen pausuaren jarraipena bebai, plazaren jarraipena izango da bebai hor beste bizera bat, eta behan, adifek planteatzen dauen, trenbide barriarekin lotu egingo dauena, Trintzera plaza edo San Fausto plaza egingo dugula.